Azken mugimendua ikusi izan dugu Venezuelan, 11. saiakera, estatu kolpe baten aurrean kokatzen garela berriro, eta berriro ere nik esango nuke estatu kolpearen bultzatzaileek galtzaile bezala aterako direla. Ikusita zenolako mugimenduak eman diren azken momentuetan, eta ikusita mediatikoki zenolako oihartzuna jaso duen, hasiera batean urduritasun puntu bat bai nabaritu zala bai Venezuela barnean, eta bai Venezuelan aldeko posturak mantentzen duten askoen artean. Argi dagola momentu honetan faktore askok izango ditugula aztertzeko eta hobeto aztertzeko nola ez ikusi behar dela zenbat agenda ditugun edo topatzen ditugu mahai gainean. Mahai horretan alde batetik edo irtenbide moduan askok aipatzen dute bide bakarra izango dela txabismo edo gaur egungo gobernuaren kontrako mugimendua bukaeraino eraman, horretarako apurtu behar dela gaur egungo batasuna militarrak gizarte zibila eta baita ere gobernuaren artekoa da, eta momentuz behintzat oposizioak ez da izan gai hori egiteko. Bultzakada izugarriak izan ditu eta babes izugarriak izan dituzte kanpotik, baina momentuz batasun horrein bitartez mantentzen da tinko gaur egungo Venezuelaren gobernuaren jarrerak eta baita ere formulak. Baita ere, esan beharra dago, aipatu dugun bezala, askok eta askok aipatzen dute azken momentutan, eta hemendik aurrera egin behar dutena da bilatu formula negoziatzaile bat, eta formula negoziatzaile horren bitartez irtenbide adostuta oposizio eta gobernuen artean topatu behar dela. Horretarako klabe izango zen hurrengo hilabetetan oposizioen barnean batasuna lortzen bada, agian bai ahots bakarrarekin negoziaketa horiek martxan jarriko direla, momentuz batasun eza horrek ere baldintzatzen du edozen irtenbide negoziatzailea, gobernuren aldetik eskua zabalduta dago aspalditik, eta askok begiratzen dute azken hilabetetan egindako proposamena Mexikotik, nola López Obradorrek berak maigaineratu zuen zenolako irtenbide mota negoziatzeko prest egongo ziren. Eta gero ezin da ahaztu baita ere beste agendak, eta han bai estatu batuetako agendak interbentzioa bultzatuko duen hemendik aurrera, bakarrik izango den baldintzak ekonomikoak okertzeko, hau da zigor ekonomikoak eta embargoak bultzatu edo baita ere interbentzio militarra. Ez dituzte interbentzio militar zuzena izango denik, nire ustez izatekotan eta hola filtratu duten bezala mercenarioren bitartez agian prest egongo ziren, baina entzun ditugu estatu batuetako aliatoren artean beste abotzak. Kolonbiaren aldetik ematen du agian prest egongo zan olako jokaldian parte hartzeko, baina Brasil berak esan du argi eta garbi ez dagoela prest soldaduak bidaltzeko Venezuelara. Bestaldetik ere, eta kontra jarrera horretan kokatu behar dela baita ere Moskuko eta Beijingo agendak. Hau da, Errusiak berak militarki eta politikoki babesa ematen dio gaur egungo gobernuari eta Venezuelako prozesuari, eta Txinak gehien bat ekonomikoki eta finanzierok ere kriston bultzakada ematen dio Venezuelari. Berez, ez da erresa estatu batuen eta hauen aliatuaren mugimenduak musutruk ateratzea. Dena denez, eta azpimarratu behar dela, olako egoeretan, Txile garaiko baten parekotasunak topatzen dugu, eta baita ere ikusi behar da hurrengo hilabetetan zenolako saiakerak egongo direla. Ez ahaztu, saiakerak bai egongo direla, zere kolpistak, naiz eta batzuk estatu espainolean altxamendu deitu olako mugimenduari, argi eta garbi, unibertsitate edo akademia munduan mugitzen direnak, olako mugimenduei esaten die kolpe militarra, estatu kolpea, edo nahi duzuen bezala.